Asteburu honetan ere jaien lehia izango dugu, gainezka daukagu agenda. Hasteko Arakaldoko jaiak ditugu, gaur bertan hasiko dira hor, adin guztientzako eskaintza zabala daukagu, bai umeentzat, nagusientzat, gastronomia, kontzertuak, DJ Saibor, Jogurena Boroba, Lepu Sermen, begiratu agendan, 3 eguneko eskaintza hori. Arakaldorekin lehiatuko du Zuhatzak, ze Zuhatzak Santa Marina jaiak ospatuko ditu, egia esan da, asteartean da, jaien bigarren zatia, baina larun batean ere oso egitarau luzea daukate, jendean hitzaren gustuetan pentsatuta, eta, adibidez mariatxiak, aparjaia, paella, denetarik daukazu, orduan ere begiratu interesatzen zaizuen jai horietan parte hartzea. Horrez gain, gogoratu Santa Marina jaien harira, baditugula ospakizunak Orozkon, Amurrion, Santa Marina Olarriren kasuan, eta horrez gain, badaukagula Salmantongo jaiak hasiko dela kasu honetan ez larun batean, baizik eta igandean, nahiko egitarau herrikoia daukate, herrikirolak, mendibilaldiak, gastronomia, uentzako ekintzak, eta asteartean ere jarraituko dute euren ospakizunekin. Eta hau guztia ez baduzu gogoko, eta besterako proposamen bat nahi baduzue, gogoratu, death, thrash, muturreko metal musika genera gogoko dutenek, baramien izango dutela larun batean hitzordua, arratsaldeko 4:00 aurrera auskalo noiz arte, ze banda pilo dira. Hau esan da, gogoratu hitzordu guztiak dituzuela aiarlea.eusen agenda atalean, eta gogoratu ere, udariklik udako argazki lehiaketa abian dugula eta zuen argazkien zain gaudela. Besterik gabe, ondo pasa!